Bueno. Etxe lantalan denak nahiko hutsa dago, hau. Euri egiten do bakalean, ez dakigu zer pasatzen da. Hemen beste bat, ea sorte dakagun. Lantalan, atope, tio! Alaxe behar da, hemen beste bat. Kaixo artista? Kaixo. Pendrive-ek eta begiratzen? Bai. Zer nahi dek, erosi? Oparitako nahi numat, bai. Oparitako iretzatu norbaiteri oparitzeko? Norbaiteri oparitzeko. Norbaiteri oparitzeko. Ni pagatuko nahi baldi madek? Nahi aldi. Lehiaketa bat da. Bota. Parte hartu nahi aldek, bai? Bai. Pendrive hori iretzat izango da, asmatzen baldin badu nik botako ditudan galderak, bai? Bota. Aukeran dituzu, Paris, da aukera bat, edo Epi eta Blas. Eta beraiei buruz galderak. Paris. Eta zergatik Paris eta ez Epi eta Blas? Bueno, egon nahi zain gutxi eta ez dakit. Aina, lurita erki bizia, Paris. Bota. Peru, lehenengoa. Danubio izena du Paristik igarotzen den ibaia. Egia ala gezurra. Gezurra. Asmatu dut. Asmatu dut. Bigarrena. Zer bisitatuko zenuke lehendabizi? Eiffel dorrea ala Louvre museoa. Bueno, nik Eiffel dorrea. Erkizeok, oso ongi. Bitik bi, hirugarrena. Rally luze eta arriskutsu baten izena zen. Paris? Dakar. Dakar. Bai, Peru! Bueno. Erraxa, jun hori, Aloita nahiko erraxa, Paris egoin dela gutxe honta. Lau horrengo eta azkena. Zein da? Paris izena duen neskatxa aberats eta pijaren abizena. Hilton. Ez dut, asko entzenitzen gautzitatik baina. Non daka pendrive hau, non dago pendrive hau. Zen magigatik honek. Asko. Hirurogeita lau giga pelikula, musika. Irabazi aldek ze usteek, bai ala ez, Peru. Bai, espero. Bai mote irabazirek, iretzat! Pozik ongo joik mote, Peru, bota boste gore. Niko roinduko ez? Etxo dudikan, gozen, venga, niko roinduko ez. 64 gigako pendrive. Kontentu neskatxari, mutilari hori egin mardio. Neskatxari. Neskatxari ez du txarra. Musika sartzeko zertako izango de. Bueno. Ero zer gauzetarako ez da? Ui, erki portatuko da gaur gauen neskatxa. Hori oparik eta, seguro baiet.